Psikomotrizitate erlazionala, aukera berdintasuna eta emozioak. Mapi Urrestirekin. Formazio honen helburua nagusia ere bai, da pixka bat espazio bat sortzea segurua eta ditugun zalantzak edo kezkak kanporatzeko, ez? Aniztasun asko da gizartean, aldatzen ari da asko, hezkuntzak ere bai, gutxuneak ditu. Orduan, pixka bat eskaini nahi da espazio bat, segurtasun handiz, behar ditugun beharrak edo zalantzak kanporatzeko. Eta, bilatzea batez ere estrategiak. Estrategia bat oso importantea da psikomotrizitatea eta batez ere jolasa. Zen haurraren hurbiltzeko eta ditugun zailtasunetan laguntzeko, ulertzen baldin badugu, zer gertatzen zaio jolasa oso tresna ona da. Eta psikomotrizitateak laguntzen digu eskura hartze batzuk egitea, haurrari errespetuz eta segurtasun handiz behar duena laguntzeko.